dagokiona, buruz buru sartzen da gure helburuen artean. Eta hortan gaude itsasestazioan, eta horren zuzendaria naizen aldetik estrategia guztiek lantzen ari gara, eta hori da ikerlariok askotan daukagun beste zerekin bat. Estrategia, landu, finantziazioa eta ez bakarrik ikerketa egin, eta hortan gaude. Eta honekin heldu gara saioaren ondarrera, etxaldean auzoan edo itsasoan egon, ongi izan eta datorren astera arte entzule. Aio! Aurtengo udan, denerako soluzioa duzu, Euskaltelek berriera dakarkizu. Samsung Galaxy S24 erabiltzeko erraz den adimen artifiziala duena, hilean 9 euro bakarrik ordainduta. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Datorren geltokian, abeltzaintzaren garrantzia hitz egingo dugu, eta horretarako kalaska egitasmoa ezagutuko dugu. Abeltzaintza eredu txiki eta jasangarrietaz arituko gara, eta nola hauek beraien lana transformatu eta balioztatzeko beharra daukat.
EAJak eta PSek astelehen honetan onartuko dute Eusko Jaurlaritzarako bi alderdi horiek osatuko duten koalizioaren aurreakordioa Imanol Pradales lehendakari izango duena. EAJari dagokionez Aberri batzarrak berretsiko du akordioa, jeltzaleen kongresu arteko organo gorena arratsaldean bilduko da Sabinetxean, arratsaldeko 7:00 aurrera egingo duten ezohiko bileran. Bestalde, Euskal Sozialistek militanteen bozketaren bidez onartuko dute akordioa eta astelehen honetan bertan PSek tokian dituen herriko etxeetan aurrez aurre bozkatzeko aukera izango dute. Bikote batek eraso homofobo bat jasan du asteburuan Gazte talde baten eskutik Errezilgo jaietan. Gipuzkoako udalerri horretako udalak gaitzetxe egin du gertaera hori. Gertakariak ostiralean izan ziren gaueko 10 eta 11 bitartean. Erasotzaileak bikotearen etxera hurbildu ziren eta ateari ostikada bortitzak ematen eta leihoen kontrarriak jaurtitzen hasi ziren. Errezilgo alkate Luz Maria Arzaiuzek EFE agentziari azaldu duenez. Eusko Jaurlaritzako osasun sailak jakitera eman duenez, sexu bidez kutsatzen diren gaitzik ohikoenek gora egin dute azken 4 urteetan. Zehazki, klamidia gaitzaren infekzio tasa 100.000 biztanleko 106,9 kasukoa izan zeniaz eta 2020an 57,5 kasukoa zen. Jaurlaritzako hartarazi du 25 urtetik berako gazteak bereziki zaurgarriak direla, 100.000 biztanleko 528 kasu atzeman zireniaz. Nazioartean, ia 3 hilabeteko blokeoaren ostean naturalen eratzeko legea onartu du Europar Kontseiluak erabakiarekin Europako Batasuneko estatuek konpromisoa hartu dute lur eta itsas eremuen 20% berreskuratzeko 2030 urtea baino lehen. Egitasmoa Europar Batasunaren itun berdearen neurri eztabaidatuetako bat izan da. Erreakzio ugari eragin ditu Bruselak proposatu zuenetik. Nekazari elkarte batzuek eskuin muturrak eta eskuineko zenbait indarrek gogor kritikatu dute lehen sektorearen interesen kontrakoa dela iritzita. Azkenean, Austriaren eta Eslovakiaren jarrera aldaketak erraztu dio bidea araudiari. Euskarrera bueltan, Koldobika Jauregi eskultorea hilda 64 urte zituela. Ongi etorri guztioi, Bizkaiko Batzar Nagusiek omenaldia egin diote Iñigo Urkullu jarduneko lehendakariari Eusko Jaurlaritzan egindako lanagatik Gernikako arbolaren kimu bat emanez. Euskalduna naizen aldetik, ohorerik handiena da Euskadiko lehendakari izatea. Gure herriaren garapen, askatasun, burujabetza eta bizikidetza nahiak gauzatzea dut helburu. Gernikatik mundura gure nortasuna indartu, landatu eta ereindako gure fruitua eman eta zabaldu. Urte hauetan, Euskadiren garapena, askatasuna, burujabetza, bizikidetza eta nortasuna indartu ditugu.
Eta jarraian, Bizkaiko Foru Aldundiak eta Guggenheim Fundazioak Urdaibai inguruan eraiki asmo duten Guggenheim Museoaren bi egoitzetako bat Gernika Lumon dagoen Dalia enpresa zarraren orubean proiektuatua dute. Enpresa honen eraisketa lanak eteteko eskatu du Guggenheim Urdaibai Stop plataformak. Gaia hitz egiteko gurean dugu Eider Gotxi plataformako bozeramailea. Ongi etorri, Eider. Arratsaldeon. Arratsaldeon bai, Guggenheim Urdaibai Stop plataformako kideak zabaldu zenuten fabrika hori eraisten ari direlaren berri, komunikabideei bidalitako bideo eta mezuen bidez. Lehenik eta behin, zein fabrika mota da hau, zer da bertan egin nahi dutena eta zer salatzen duzue? Bueno, Dalia zarratuta dagoen fabrika bat da. Bere garaian kubertera bat zan, eta metal astunekin lan egiten zuen. 77. urtean Europan mailan produzio handiena zeukan enpresa zan, baina 10 urte beranduago lur jo eban. Orduan, zorretan sartu eta Aldundiak bere egin zuen. Orduan, 80. hamarkadatik aurrera ja Aldundiaren esku dagoen fabrika bat izango litzateke. Orduan, Bizkaitar guztiona den fabrika bat izango da. Bizkaitar guztiona den fabrika bat dela diozue eta metal astunekin lan egiten zuena. Orduan, eraisketa egiterako orduan, ingurumen eta bideragarritasun kontuak ere erreparatu beharko direla uste duzu, ezta? Bai, argi dagoena da, guk eskatzen gaituna da ez egiten ari diren garbiketak. Baizik eta garbiketa horien helburua zein den. Azkenean, Euskadiko azalerari begiratzen badotzagu, badagor elkarte publiko bat, Eusko Jaurlaritzaren zadako lan egiten duena, ingurumenaren kudeak eta sarduratzen dena, IOBE, eta IOBek 2020. Urtean txosten bat atera zuen, eta txosten horren arabera esaten zuen Euskadiko azaleraren 1,3% kutsatuta zegoela. Dalia bezala ze. 12.946 partzelaz berba egiten zuen. Orduan, guk eskatzen gaituna da, partzela hau, Daliari dagokion partzela, kutsatuta dago eta garbitu beharra dago, baina Euskadin honen moduko hainbat eta hainbat daude. Kontua da, zergaitik aukeratu dute Dalia? Guk argi daukagu, Dalia aukeratu dute, Dalia Guggenheim Urdaibai proiektuaren lehenengo sedea kokatu nahi duten tokia delako. Orduan, museo hori eraiki ahal izateko, azpiegitura batzuk antolatu behar dira, eta hauze izango litzateke eman beharreko urratz bat, eta horrek eskatzen gaitu. Azken baten, 2 urteko hausnarketa bat egitekotan gelditu zen Urkullu urtarrilaren 22an, eta noberekin egin zuen agerraldian, eta ikusten duguna da, hemen ez dagoela hausnarketarik eta hemen ez dagoela etenaldirik. Hemen administrazioetan desbrozearekin jarraitzen dute, eta hori da ikusten ari garena. Eraisketa honekin proiektu aurrera doala dirudi, proiektuak eraldaketaren eta jasangarritasunaren referente global izateko eta industria hondakin horiek proiektu bakar eta berritzaile bihurtzeko asmoa iragarri zuen, aipatu berri duzun Elisabete Etxanobek iazko maiatzean. Hala ere, fabrika hau industria hondakina bezala deitu zuen Elisabetek, zuek diozu ez dela horrela, ez da industria hondakin bat? Bueno, guk ez daukagu horretarako gaitasunik, ezta? Baina gu bai fidatzen gara Euskal Herrian dagoen elkarte bataz, eta elkarte hori da ABIOP, Asociación Vasca de Patrimonio Industrial y Obras Públicas. Eta hemen hainbat aditu daude, eta aditu hauen arabera, eraikin hau ondare industriala izan beharko litzateke, eta gainera gure historia ekonomikoaren seinale eta ikur izan beharko litzateke. Orduan, guk horri heltzen diogu. Hauek adituak badira eta hori esaten badute zergaitik ez zaie kasurik egiten. Orduan, hori da guk zabaldu nahi duguna baita be, ezta? Azkenean, Daliak badaukala bere historia ekonomikoa eta hori kontutan eduki beharko litzatekela. Era berean, hauteskundeak izan ziren orain dela gutxi, eta hauteskundeetan ere AJak Gernikan egin zuen agerraldian, aipatu zuen Gernikan egingo den proiektuaren berri, nola baloratzen duzue esandakoa eta baita orain egiten dabiltzana? Bueno, azken baten egiten dutena eta esaten dutena ez dator bat. Ze publikoki proiektu de nazion bezala saldu zigun hau itsasoatutzak, eta gero entzun genduen nazioaren arduraduna den Urkullu lehendakaria esaten proiektu hau ez zuela ezagutzen eta proiektu honi dagokion gestinoa ere ez zuela ezagutzen.
Beraz, alde batetik esaten duten eta egiten dutena ez datoz bat. Orduan, horrek kezkatzen gaitu. Gero, oindala hileta erdi inguru, esan ziguten beste komunikabide bat erabiliz, plan sozioekonomiko bat proposatuko zutela eskualdearentzako. Eta plan sozioekonomiko horren barruan, 6 proiektu traktore proposatzen zirela. Proiektu guztiak anonimoak. Batak be zeukan izenik ez zehaztasunik. Guk argi daukagu proiektu horietako bat Guggenheim Urdaibai izango dela. Ez duguna ulertzen da zelan olako plan bat 7 hilabetetan burutzeko epe batean proposatzen den. Eta hori da proposatzen digutena. Gero esaten digute plan hori egiteko partaidetza, kontsentsua, eta olako hitz potoloak erabiltzen dituzte. Baina ikusten duguna da, fabrika bat botatzen hasi direla, eta ez dagoela inongo informaziorik, ez da kontsentsurik. Orduan, horrek kezkatzen gaitu. Ez gaitu kezkatzen fabrika hau garbitzen egoteak, garbitu beharra dago. Hamarkadak daramatza kutsatuta eta herritarrak hamarkadak daramatzate kutsadura honekin bizitzen. Beraz, guretzako berri on bat izango litzateke olako partzela guztiak, fabrika guztiak garbitzeko intentzioa izatea. Kontua da zein helbururekin egiten diren garbiketa hauek. Lurzoruaren kalitate txosten bat egiten denean, txosten hori egiteko jakin beharra dago zein den etorkizunean lurzoru horri emango jakon erabilera. Eta hori da hemen falta zaiguna. Kalitate txostena badago, baina emango zaion helburua lurzoru horri ez, eta hori da publikoki esan beharko luketena. Informazioa falta da orduan zuen ustez, informazio publikoa izan beharko lukeena. Bai, eta ez gure ustez bakarrik, Maiatzaren 29an, Gernikako udalean egon ginen, ze gure plataforma mozioak sartzen ari da Busturialdeko udaletxe guztietan. Mozio honetan gauzatxo bi eskatzen ditugu, alde batetik proiektu hau bertan bera gelditu daiten, eta beste alde batetik plan sozioekonomiko serio bat egin daiten, eskualdeak dituen beharrei erantzuteko, beti be, udaletatik protagonismoa hartuz eta udaletatik proposamenak eginez plan honen oinarriak jartzeko. Hau Gernikara eraman gendunean, maiatzaren 29an, hango alkatea den Jose Mari Gorroñok esan zigun berak ez zuela proiektu honen inguruko informaziorik, proiektu honi kontsentsua falta zitzaiola, proiektu honek ez zuela ingurumen txostenik. Orduan, olako dudak badaude proiektu honen inguruan, guk ez duguna ulertzen herritar bezala da, zergaitik Gernikako udalak lizentzia bat sinatzen duen eraikin hau eraisteko. Edota zergaitik Gernika, Murueta edo Foruko alkateek hitzarmen supramunicipal bat sinatzen duten aldundiarekin batera, non aldundiari eskumen guztia ematen zaion, herri hauetako apoak, plan urbanistikoak aldatzeko, helburu bakar batekin, proiektu honi bideragarritasuna egiteko. Hori da ez duguna ulertzen. Informazio falta badago, zergaitik ematen dira olako urratzak. Itxaron dezagun, egin dezagun benetako hausnarketa bat. Eta informazio guztia mahai gainean dagoenean, hasi gaitezen balorazioak egiten. Guk argi daukagu. Baina dudak dituen jenteak, zergaitik ematen ditu urratz hauek. Eta gainera, herritarron ordezkariak direnean. Ez dugu ikusten hori ondo eginda dagoen ekintza bat denik. Proiektua lehen bailen egin nahi dutela esango zenukete orduan? Markatu ez dizut ondo ulertu? Proiektua lehen bailen egin nahi dutela esango ote zenuketen? Bai, argi dago, guretzako ez dakigu zelako prisa sartu zaien, baina hau egin nahi dute, hauteskunde aurretik izkutuan eukidugu, ez da mugimendurik egon, baina momentu honetan, ikusten duguna da, korrika baten ari direla proiektu hau aurrera eramateko. Egoeraren aurrean, hainbat dira pasaden astean zuen protestara batu ziren plataformak, zaindu dezagun Urdaibai, Guggenheim Urdaibai stop, Guggenheim ez, guzki talde ekologistak, besteak beste, dozenak herritar zarete Guggenheim Urdaibai proiektua eteteko eskatzen duzuenak, nola baloratzen duzue hau? Busturialdean hau kezka handia sortzen duen proiektu bat da. Kontutan eduki behar duguna da, Busturialdeak momentu honetan ez daukala egoera ona, eta bertan bizi garenok hau ezagutzen dugu, guretzako ez da berria.
Orduan, badakigu zeintzuk diren gure eskualdeak dituen arazoak eta beharrizanak. Orduan, ikusten duguna da, proiektu honek beharrizan hoiei ez diela erantzungo. Orduan, proiektu honetan inbertitzen dena, beste hainbat proiektutan guretzako beharrezkoak izango liratekeen proiektuetan, ez da inbertituko. Eta hori da ikusten duguna, hemen sartzen den diru publiko guztia, beste proiektu batzuetatik kenduko dugu. Edo beste proiektu batzuetan ez dugu inbertituko. Eta horrek eskatzen gaitu, ze gure eskualdeak beharrizanak ditu. Orduan, kezka zabala da Busturialdean. Horregaitik olako ekintzen aurrean, jente, elkarte, plataforma asko dira erantzuteko prest daudenak. Eta hori guretzako ona da, argi dago, ona da. Ekonomian eta baita jasangarritasunean ere eragin zuzena duelako, zehazki. Bada, egoera kontuan izan da, zein izango da zuen hurrengo pausoa? Eraisketa lanak amaitu berri dira eta proiektuak aurrera jarraituko du. Zer da egingo duzuen orain? Bueno, eraisketari jarraipen egiten egongo gara, orain arte egin dugun bezala, eraizten hasi aurretik be jarraipena egiten egon ginen, ziurtatu arte benetako eraizketa bat zala, eta bueno, horrekin jarraituko dugu. Eta bueno, gure ekintza arruntekin jarraituko dugu. Azken batean, herritarrak informatu behar dira, eskualdean bizibilitatea emon behar zaio arazo honi, eta herrietako jaizetan antze egongo gara, gure materialarekin, gure informazio horriekin, eta bueno, horrekin berdin jarraituko dugu. Eta gertatzen diren aldaketa administratibo guztiei erantzuten jarraituko dugu. Ez dugu ahaztu behar, plataformak Audientzia Nazionalean demanda bat jarri diola, adibidez, kosta legearen murrizketari. Beraz, olako ekintza administratiboak lege moldaketak egiten jarraitzen dutenean, guk erantzuten jarraituko dugu. Orden, hori izango da gure hurrengo urratsa, hori izango litzateke. Bada, Guggenheim Urdaibai proiektuaren inguruko berri gehiagoren zain izango gara, esker mila Eider Gotxi, Guggenheim Urdaibai Stop plataformako bozeramailea. Eskerrak zuei ahotsa ematearren herri plataforma bati. Legorretara goaz jarraian, Legorretako herri antzokian pasaden larun batean Euskal Herriko txoko ezberdinetako 60 gora hautetsi eragile eta energia komunitateetako kide elkartu baitziren, udalbitzak antolatutako energia komunitateak harreman sareak ehuntzen topaketak erakarrita, Udan Earbeo lankidea izan zen bertan. Udalbiltzak energia komunitateen inguruko topaketa antolatu du Legorretan eta harreman sareak ehuntzea aritu dira. Dela hilabete batzuk Antzuolan energiaren inguruko topaketa batzuk antolatu zituen Udalbiltzan, handik energia gida sortu zen, eta han ikusi zen baita ere energia komunitate desberdinek, behar desberdinak zituztela gestioari begira. Piskat horri erantzutea dator gaurko topaketa hauek eta etorkizunean Euskal Herri mailako sare bat osatzea, energia komunitateak erdian egongo direnak, baino energiaren inguruan bueltan dabiltzazen aktore desberdinak ere jasoko lituzkeen sare bat. Herrian eta herriarentzako sortutako komunitate energetikoak ezinbesteko iruditzen zaigu eskualdeko perspektiba baten aritzea, bai indarrak elkarbanatzeko eta guztia pixka bat saretzeko. Komunitate energetikoak herritarrengandik sortutak diren ekimenak edo ekintzak direnez, sostengoa beharra dago, komunitate ezberdinen arteko elkarlana sustatzeko, jakintza ezberdinetako ekosistema bat sortu beharra dugu, ehuntzen joateko, elkarlan hori eta aurrera jotzeko herri bezala eta tresnak sortzeko, herritarrei laguntzeko bide horretan. Nik uste dut energia komunitateen saretze bat oso importante izango litzakeela, komunitatea erdigunean daukien transizio energetikora sujeto gakuek dielako, eraberien pixka taulak dielako, eta saretzek eskaini alduzkulako proiektu senduago batzuk, baliabide partekate batzuk, eta segurutik eraginkortasun handixo baterako hainbat aukera. Iparraldean kasuan, jada bada 10 urte lanean ari garela, INR-en barnean, eta azkenean esparru ezberdinetan lanean ari gara
saretzeko bai sorkuntzan elektrikoki, baina termikoa ere bai, egurra erabiliz. Azken urteetan sortu dugu ere bai autopartekatu kooperatiba bat, beraz ikusten dugu azkenean esparru ezberdinetan lan eginez, komunitateak eta kooperatiba bakoitzeko kideak haien artean uztartu ditzazela proiektu berria. Ezkor agertu da Ester Saavedra, ELako Osakidetzako arduraduna gaur goizean egindako agerraldian eta ohartarazi du egoerak okerrera egingo duela neurririk hartu ezean. Izan ere, ELaren ustez Osakidetzak murrizketak ezartzen ditu urtean 180 egunez, ia urterdia, eta urtetik urtera murrizketa horiek luzatzen eta edatzen ari direla kritikatu dute. Bereziki udan, gabonetan eta aste santuan, modu berean uda honetan Osakidetzak dituen 329 osasun zentroetatik 126 murrizketak izango direla gogorazi dute. Gazaren aurkako sarraskiaren inguruko berriei dagokionez, Euskal Herrian protesta egin dute kafeko akziodunen batzarrean Beasainen. Palestinarekin elkartasuna plataformak antolatu zuen protestak kafek palestinar lurren okupazioan eta kolonizazioan duen erantzukizuna salatzeko. Norekin gaude, Palestinarekin, norekin gaude, Palestinarekin. Ibaitik itxasora, Palestina aurrera. Ibaitik itxasora, Palestina aurrera. Palestina, resistencia. Carne a los tranvías, a colonos genocidas. Hezkuntza komunitateak ere agerraldia egin du Bilbon, gure haurrak ere badira dinamikaren baitan, genozidioa salatu eta Palestinari elkartasuna adierazi diote. Palestinako jendea, zuen seme-alabak gureak ere badira. Zuek, Palestinako gurasoak, gure nebarrebak zaretela sentitzen dugu. Eta zuen mina, gure bihotz barrenetan ere sentitzen dugula. Ekainaren 20an, Euskal Herriko ikaszentro guztietan ekimen bateratu bat egiteko deia egiten dugu. Ekimen bateratu hauetan, hezkuntza komunitatea bildu eta Palestinako hau nerabe zein herriari gure elkartasuna adierazi nahi diegu. Bestalde, Euskal Legebiltzarretan, Iruñakoan eta Gasteizekoan, Palestinako ume eta nerabekin elkartasun praktikoa eta ardura adieraz dadin eskaera formal bat ere erregistratuko dugu. Bihar, gure seme-alabek galdetuko digute zer egin genuen Palestinako herriaren aurkako genozidioa gertatu zenean. Bada jakin desatela Palestinako herriaren alboan egon ginela eta zionismoari aurre egin geniola. Palestina askatu. Eguraldiari dagokionez astea bero-bero hasi da, mauka motzetan ibiltzeko moduko eguna izan da eta da gaurkoa. Temperatura altuak datoz eta bero honi aurre egiteko bero plana onartu du Gasteizko udalak. Bero plana aurkeztu du Gasteizko udalak, temperatura altuko gertakarien aurrean hiritarren babesa bermatzeko helburuarekin. Euskalmeten temperatura iragarpenen eta arrisku mailaren arabera aktibatuko da plana. 4 maila ezarri dira temperaturaren araberakoak, bakoitzean aktibatu beharreko neurriak ezarriz. Gehiegizko temperaturarik gabeko egunetan 0 maila mantenduko da. Abisu horiarekin, 34 eta 36 gradu bitarteko temperaturekin, lehenengo maila aktibatuko da. Hiri autobusak 21 eta 26 gradu artean klimatizatuko dira orduan. Gizarteratze zerbitzuek gainera zaurgarritasun maila handiena duten pertsonak hartatuko dituzte, aldatzeko arropa edota atxeden hartzeko tokiak eskainiz.
Bigarren maila alerta laranja-rekin aktibatuko da, hau da 37 eta 38 gradurekin. Maila hau aplikatzerakoan, bizan zentroen sareak kalean egindako jarduerak moldatu edo etengo ditu besteak beste. Azkenik, 38 gradutik gora, 3. maila ezarriko da. Gizarte zerbitzuetako arreta telefonoz egingo da arrisku egoeran dauden pertsonekin. Honekin batera, eguzkitan egin beharreko jarduerak ekidingo ditu turismo zerbitzuak. Mailaketa horrekin batera, babesleku klimatikoen sarea ere barneratzen du Gasteizko bero planak. Atsedena hartzeko eta ura eskuratzeko espazioak izango dira hauek. Hiriko lorategi, parke eta berdegunetan ezarri direnak, baita 30 eraikinetan ere. Azken pausoa ere lasterka egin dute Abadiñon lasterbidean euskal preso eta ieslariei elkartasuna adierazteko jaialdian 10 urteren buruan aurtengoarekin bukatutzat eman dute ekinbidea. Marrak zenbatzen ari naiz oraino. Falta zaizkigun guzti hoien omenez. Zenbat urte hemendik araño. Marrak zenbatzen gintza oraino. Iritsiko zaitak lazaraino. Hamburgo magalean dagoa baino. Elkartasuna adierazten jarraituz eta lanean ekinez, segurtasun osoa daukagu, preso eta ieslari danak etxeratzea lortuko dugula. Gaur berriz lasterka egin dut. Nekatu naiz. Zenbat gehiago, zenbat zuganaino. Urrun heldu gara. Urrun gaude. Zenbat da urrun. Zenbateraino urrun, izarrak beti urrunago. Zenbat bider zatitu ote da gaur daño. Herri bat erditzea, gauza gatsa daño, gatsago ni joan gabe. Eguerdiko bero handiak ez zituen euskaltzaleak ikildu eta milaka izan ziren Gasteizko Olarizuko zelaietara hurbildu zirenak atzo Araba euskaraz ospatzeko. Orain bai, amaierara heldu gara, informazio gehiagorako badakizue sartoamaika.eus atarian laster izango gara bueltan berri gehiagorekin. Bitartean, Aiube taldearen zentzu bila bestiarekin bagoaz, arratsaldona pasa. Berdin horrek ez dizu aukera berririk eska.
Kazetariek oro har ez dutela eskrupulo askorik, duela gutxi